Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan Adriana Goikoetxea izango dugu gurekin, Iruña antitaurinatik. Orain, besterik gabe, has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Albiste nagusiak dioenez, nerabeen artean alkoholaren ohiko kontsumoa jaitsi eginda, baina igo eginda modu intentsiboan kontsumitzeko joera. Argazkian aldiz, alokairuko 400 etxebizitza funts putre baten esku geratu eta babes ofizialeko etxebizitzetarako laguntza galduko dutela nabarmentzen da. Horretaz gain, sare publikoak 3 urteko aurrematrikulan espazioa irabazi duela jakinarazten du, 63,1%ekin. Baita, Cuatro Vientosen harrapatutako bikoteak egoera kritikoan jarraitzen duela ere. Bestalde, auto elektrikoak erosteko 9.600 eurorainoko laguntza fiskala eskainiko dela nabarmentzen du. Eta bukatzeko, osasuna kasuan, Tebasen detektibeek ez zutela iruzur posibleen inguruko ezer ikusi dio gaurko Notiziasek. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularrak dioenez, Nafarroako 14 eta 18 urte bitarteko gazteen 142 alkohol kontsumoarekin pasatzen da. Argazkian, Iruñako istripuan larri zauritu zen bikotea ageri da. Horretaz gain, Nafar Pirinioek etorkizun bizia aldarrikatzen dutela ere jasotzen du egunkari honek. Eta ikastetxe publikoen aurrematrikulak gora egin duela ere jakinarazten du, urteetako jaitsieraren ondoren. Bestalde, Sabina uzian dagoela ere esaten du Diario de Navarrak, burmuineko koagulo bat dela eta. Bukatzeko, futbolean, Ariadneren hitzak dakartza azalean. Esanez, lehen eramaten zuen bizimodu zoroa alde batera utzi duela. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Frantziako poliziak David Pla entregatzeko atxilotu duela dio. Argazkian aldiz, Errealak Mirandesi 2-1 irabazi diola nabarmentzen du, eta beraz, kanporaketa handuban ebatziko dela. Horretaz gain, aste luze baten ostean, Zaldibarren bilaketa martxan dela jakinarazten du. Baita, naiz eta hauteskunde deialdia egon, lakoak kanpainan jarraitzen duela ere. Bestalde, Serge Porteli juristaren hitzak ere irakur daitezke azal honetan, torturaren inguruan. Ekonomiari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoak PFES-aren bidez aurreikusitakoa baino gehiago bildu duela nabarmentzen du Garak, baina sozietateek eragindako sarrerak jaitsi egin direla. Bukatzeko, Jose Mari Auzmendiren heriotzaz informatzen du, eta futbol sumitak bankilloen barruko eta kanpoko lidergoari eta giza portaerari buruzko ikasgaiak utzi dituela ere jasotzen du. Berriako azala ikusiko dugu orain. Albiste nagusia Aitamarik erreskatatutako 158 etorkin Siziliako portuan lurreratu direla da, heriotza atzean utziz. Horretaz gain, Zaldibarren lurra egonkortu eta berriz 2 langileen bila hasi direla ere azpimarratzen du egunkari honek. Eta bestalde, David Pla atxilotu dutela ere jasotzen du, Espainiaratzeko, haren aurkako froga balio gabe jotzen arren. Kiroletan, Errealaren emaitza nabarmentzen du eta sufrituta Espainiako kopako finala gertuago dagoela dio. Gainera, itzulia Eibartik Bilbora jokatuko dela ere jasotzen du azalean. Bestalde, Gemma Barona Kriminologia Institutuko ikerlariaren hitzak ere azaleratzen ditu. Esanez, elizgizonen 4% izan litezkela abusatzaileak. Bukatzeko, kulturan eta Euskal Herrian, alde batetik martxoaren 10-tik 29-ra Bilbon loraldia jaialdia ospatuko dela jakinarazten du. Eta bestetik, Jose Mari Auzmendi hasi erreferente pedagogikoaren sustatzailearen heriotzaren berri ematen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Broken Brothers eta Gorka Urbizuk Maravillas kantuaren bertsioa grabatu dutela jakinarazten du komunikabide honek. Bestalde, KPIA urtarrilean Nafarroan 1,3 jaitsi dela azpimarratzen du, eta urte arteko tasa 1,2 dagoela. Bukatzeko, 2019an Iruñeko Ziudadelan 206 ezkontza zibil egin zituztela jasotzen du. Aipatutako albisteetaz gain, Nafar gobernutik Estudes inkestako datuak kaleratu dituzte. Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak eskatutako 2. hezkuntzako ikasleen droga erabilierei buruzko
Estudes inkestaren Nafarroari buruzko datuek azken 13 urteetako alkohol, tabako eta kalamu kontsumoak islatzen dituzte. Alde batetik, alkohola 10 ikasletik 4 modu intentsiboan kontsumitua oraindik ere da gazte horien arazo nagusia, Espainiako batez bestekoaren gainetik, eta tabakotik eta kalamutik oso urrun. Bestalde, eta atzera begirako ikuspegia hartuz, 2006az geroztik mendekotasuna sortzen duten 3 sustantzia horien kontsumo erregularrak behera egin du. Drogen erabilerari buruzko estudes inkestaren arabera, Nafarroari dagokionez, 2. hezkuntzako ikasleak, 14 eta 18 urte artekoak kontuan hartuta, alkoholaren, tabakoaren eta kanabisaren azken urtetako kontsumoei buruzko argazkia berretsi da. Alegia, batetik, alkoholak 10 ikasletatik 7 modu erregularrean eta 10 ikasletatik 4 modu intentsiboan kontsumituta, gazteriaren arazo nagusi izaten jarraitzen du, Espainiako batez bestekoaren gainetik, eta tabakoari eta kanabisari erreparatuta distantzia handiarekin gainera. Bestalde, ikuspegi dinamiko hartuta, 2006az geroztik 3 sustantzia adiktibo horien kontsumo erregularrak behera egin du. Azterketari dagokionean, osasun publikoak adiktiboak izan daitezkeen kontsumo berrien gaineko ohartarazpena egin du. Hala nola, dirua erabilita egiten den jokoa, eta internetaren erabilera konpultsiboa, kasu horretan estatuko batez bestekoaren azpitik. Zigarro elektronikoen erabilera ere azpitik aurkitzen da. Horretaz gain, Nafar gobernutik bizikidetza plan estrategikoa ere aurkeztu dute. Bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusia lantzen ari garen proiektu nagusietako bat da eta zalantzarik gabe gobernu honek ezartzen dituen politiketan inflexio puntu garrantzitsua izango da bizikidetzarekiko duen konpromiso eta erantzukizun sendotik abiatuta. Hori da Nafarroko gobernuaren helburu nagusietako bat. Konpromiso bat, uda sostengatzen duen akordio politikoan islatzen dena. Baina asmo handiagoko helburu bat plantatzen dugu oraindik ere. Plan hau ez da Nafarroko gobernuaren soilik izango, Nafarroako plan bat izatea nahi dugu Nafarroako herritar guztientzat. Hori dela eta geroago azalduko dugunez, plana egiteko partaidetza prozesu garrantzitsu eta askotarikoa egingo da eta prozesu horretan esku hartuko dute inplikatutako departamentuek ez ezik, toki erakundeek, parlamentuen presentzia duten talde politikoek, eremu horietan lan egiten duten elkarteek eta gizarte kolektiboak eta herritarrek. Hau guztiak, herritarrekiko harremanetako departamentua gidatutako du, bake bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren bidez politika hauen arduran giza. Izan ere, gure ustez, edozein komunitatean kalitazteko bizikidetza funtsezko elementua izan behar du giza garapenean eta hau osatzen dugun pertsonen ongizatean. Ikusitzagun orain gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak. Gaur ostiralean ostarte zabalak izango ditugu. Giro eguzkitsua izango dugu, bereziki egunaren erdialdeko orduetan. Naiz eta goizeko lehen orduetan eta arratsaldean hodeigune batzuk agertu. Temperatura altuenak 17-18 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean, eta gradu pare bat baxuagoak gainerako tokietan. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da, hego ukituarekin, bereziki gauean. Bihar larunbatean eguzkitsu eta temperatura maksimoak 20 gradu inguruan izango ditugu. Barnealdean zertxobait baxuagoak izango dira, baina hala eta guztiz ere epel egingo du. Goi-hodei zuriska batzuk ager daitezke, baina orokorrean zerua nahiko garbi egongo da. Hegoaldeko eta hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldetik aurrera zakartu egingo da, beraz, baliteke tarteka enbarazu egitea. Bukatzeko, igandean haizea zakartu egingo da. Hego-mendebaldetik joko du, parrastatxua eta indartsuagoa izango da. Horren ondorioz, urte sasoi honetarako temperatura altuekin jarraituko dugu. Baliteke Kantauri isurialdeko zenbait lekutan 22-23 gradura iristea. Zeruan, erdin mailako hodeiak eta goi-hodeiak ikusiko ditugu, larunbatean baino ugariago, baina hala ere, giro argia izango da.
Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1769ko otsailaren 14ean James Cook, Britaniar nabigante, esploratzaile eta kartografoa hil zen. Egun berean, baina 1886ean Angel Pestaña anarkosindikalista jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez 2003an Dolly ardia klonatutako lehen ugaztuna hil zuten. Eta urte bat beranduago, Marco Pantani txirrindularia hil zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Zizurrekin hasiko gara. Udaletik jakinarazi dutenez, gaur prozesionariaren aurkako tratamendua Pinudi osoan aplikatuko da, eta gai aldatuz, Ardoi eta Herri Zaharreko haurrek 2020-2021 ikasturtean Nafar gobernuak finantzatuta doako eskola garraioa izango dutela ere ziurtatu dute. Bestalde, bihar Mujeres en Rock Ibersos ikuskizuna egongo da kulturetxean arratsaldeko 8etan eta 5 euroko sarreraren truke. Ikuskizun honek musika eta emakume idazle handien poesia uztartzen ditu. Hurrengo ostiralean aldiz, Ana de Dia filma eskainiko da kulturetxean eta 8etan ere, 4 euroko sarrerarekin. Horretaz gain, mugimendu feministaren olatuak nabigatzen tailerra antolatu dute berdintasun zerbitzutik. Tailer hau otsailaren 26ean eta martxoaren 4 eta 11ean izanen da, eta izen emateak berdintasunerako zerbitzuaren bitartez egin behar dira. Tailerrak 2 hitzaldi eta Petra Volpe zinemagile suitzarraren El Orden Divino filmaren proiekzioa uztartuko ditu, teoria eta praktika landuz. Bestalde, hurrengo ostiralean inauteriak hasiko dira, eta ekintza desberdinak antolatu dituzte. Hala nola, mozorro festa, dantzak, bazkaria, kalejirak, aurrentzako antzerkia, zezensuskoa eta bar. Joan gaitezen orain Atarrabiara. Otsailaren 23 arte Jose Palankaren egurrari buruzko argazki erakusketa bisitatu daiteke kulturetxean. Gainera, bihar aurrentzako Hotel Transilvania 3 filma eskainiko da kulturetxean arratsaldeko 5etan euro bateko sarrera ordainduta. Bihar ere, baina goizeko 12:30 eta San Andres Errotan, Cuando tu materia deviene desborde, liburuaren aurkezpena egingo da Francisco Navarrete egilearekin. Hurrengo ostegunean, bestalde, emakumeen zineforumaren barne Criadas y Señoras pelikula ikusteko aukera izango da kulturetxean 7etan eta sarrera librearekin. Eta bukatzeko, hurrengo ostiralean, otsailaren 21ean, dantzabideak dantza ikuskizuna egongo da kulturetxean arratsaldeko 8etan eta sarrera gonbidapenarekin eskuratu daiteke. Amaitzeko, Iruñara pasako gara. Iruñeko udalak matrikulak irakurtzen dituzten 7 zirkulazio neurgailu jarri ditu Labrit, Amaia eta Nafarroako Gorteen kaleetan zirkulatzen duten ibilgailuen jokabidea aztertzeko. Instalatutako sistemak ibilgailuen zirkulazioaren ezaugarriak zehatz-mehatz ezagutzea ahalbidetzen du. Auto kopurua eta horien batez besteko abiadura eguneko une bakoitzean, eta asteko egun guztietan zehaztu ez ezik autoen jokabideari buruzko analisi aurreratu bat ere eskaintzen du. Bereziki horien ibilbideen jatorriaz eta helmugaz bezain batean. Datuen azterketak aukera emanen du jakiteko eremu horretan zirkulatzen duten autoen helmuga zabalguneko punturen bat den edo aldiz helmuga eremu horretan ez duten eta kale horiek iragaitzazko bide gisa erabiltzen dituzten. Sistema hori 24 orduz egonen da jardunean hainbat astez. Hortaz, zirkulazio fluxu gehien dituzten egunak eta orduak zehaztu ahal izanen dira. Lan egun edo asteburuen arabera bereizita. Zirkulazioaren ezaugarriak ezagututa, zirkulazio fluxuaren gainean jardun ahal izanen da Labriteko igarobide jasangarria gauzatzen den aldi berean. Azken horretan aurreikusita dago bidegorri bat jartzea, oinezkoendako hobekuntzak egitea eta garraio publikoak ematen duen zerbitzua hobetzea. Une honetan, Iruñeko udala etorkizunean eginen den Labriteko igarobide jasangarria izeneko esku hartzearen aurre proiektua prestatzen ari da. Eta etorkizuneko igarobidean
zein alboko kaleetan beharrezkoa da bertatik oinez zein bizikletaz igarotzen direnen segurtasuna eta erosotasuna bermatzea. Baita garraio publikoaren funtzionamendu ona ere, aldi berean hiriaren kalitatea hobetuta. Proiektuaren azken helburua da, izenak dioen bezala, toki nahikoa eta baldintzarik onenak ematea mugitzeko modu jasangarrienei. Hirian barnako ibilbide nagusitzat jotzen da, non aldi berean modu horiek garatu eta zirkulazioaren gainean jardun daitekeen, zirkulazioa murriztea eta baretzea lortzeko. Neurgailuen bidez lortutako informazioarekin Iruñeko udalak zirkulazio datuak ezagutu eta aztertuko ditu, horien ezaugarriak jakiteko eta emaitzen arabera jardun ahal izateko. Aurre proiektuaren egungo funtsean beharrezkotzat jotzen da ezagutzea hala ibilgailuen guztizko kopurua, informazio hori udaltzaingoak ohiko zenbaketa sistemarekin lortzen du, nola autoen helmuga. Aurreikusitako esku hartzeek zirkulazioan izan dezaketen eragina zehaztu ahal izateko. Horretaz gain, gai aldatuz, iaz Ziudadelako Lidia Biurrun aretoan guztira 206 ezkontza zibil egin zirela jakinarazi dute, eta Maite Esporrin izan zela zeremonia gehien egin zituen zinegotzia. Iruñeko udalak guztira 206 ezkontza zibil egin zituen Ziudadelako Lidia Biurrun aretoan. Zifra aurreko urtekoaren oso antzekoa da, 201 ezkontza zibil egin baitziren areto horretan. Hala ere, jaitsiera esanguratsua da 2015ean egindakoekin alderatuta. Orduan 255era iritsi baitzen kopurua. Ezkontza, Ziudadelan zeremonia zibilaren bidez formalizatzea erabaki zuten bikoteek, iraila, ekaina eta abuztuaren aldeko autua egiten zuten, hurrenkera horretan. 3 hilabete horietan metatu ziren ezkontzen ia erdiak. Gainera, bestalde, 2019 urtean 789 bikote gehiagok eman dute izena Iruñeko udalaren ezkondu gabeko bikote egonkorren erroldan. Adriana Goikoetxea dugu gurekin, Iruña antitaurinakoa. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu? Ongi, mila esker gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatik. Eta konta iguzu pixka bat zer egiten duzu Iruña antitaurinatik? Bueno, gu Iruña antitaurinan zezenketak debekatzearen aldekoak gara. Orduan gure ekintza guztiak horretara daude bideratuta. Urtero egiten dugu gauza oso polit bat, San Ferminetan, eta bada kalejira bat, kalejira antitaurinoa, hor elektrotxarangarekin kalejira egiten dugu, eta puzten den zezen bat eramaten dugu, eta egia da oso divertigarria dela, eta rebindikatiboa, baino jai giroan. Baita ere, saiatzen gara, Iruñako gizartean zezenketen kontrako debate hori bizkortzen eta errazten eta baita ere argudioak ematen. Eta debate hau existitzen da gaur egun, Iruñeko herritarren artean? Existitzen da eta geroz eta zabalduago dago. Egia da, duela urte batzuk bazirudien zezenketa kontra hitz egitea Iruñan tabua zela, eta modu espontaneoan sortu zen pixka bat talde hau, ni antitaurino naiz, nik antitaurino bat ezagutzen dut, bildu, zer egin dezakegu. Pixkanaka jendea hurbiltzen, joan zitzaion jende talde horri, joan gintzezkion, zen ere ez naiz lehen horietarikoa, eta, pixkanaka ikusten dugu aukeraren arabera ere. Debate hori pizteko aukera ikusten dugun aldi guztietan eta posible dugun guztietan hor gaude. Eta gaur egun zenbat pertsona zarete gutxi gora bera elkartean badezu? 20 inguru gaude, konpromezu maila desberdinekin eta eginkizun desberdinekin. Batzuk taldean murgilduago gaude eta hilabetean behin, 15 egunetan behin
elkartzen gara, ekintza berriak planteatzeko, baita ere martxan ditugunak baloratu eta garatzeko, eta hori, badugu jende asko, beste konpromezu maila batean, adibidez euskarazko itzultzaileak, badugu pertsona, egiten dutena da gure materiala euskaratu. Hori beste parte hartzeko beste modu bat, badugu jendea Facebooken jarritzen gaituena eta gure publikazioak zabaltzen laguntzen diguna, badugu jendea kale jirara etortzen dena, badugu jendea gure pegatak, kamisetak erosten dituztenak. Ordan printzipioz hogei bat, baina gero egiten dituzuen gauzak ez? Hori da. Jende gehiagok zabaltzen ditu. Hori da. Orduan, eta taldea, handituzoa, pozik gaude, arlo horretatik. Eta aipatu duzu hori zuen ekintza nagusia edo San Ferminetan izaten dela, ez? Uztailaren 7an. Eta horretaz gain, urtean zehar, ze beste gauza egiten dituzue? Urtean zehar, joan zen urtean egin genuen Kondestable erakusketa handi bat, argazkiekin eta bisita liburu batekin, non jendeak bere inpresioak idazten zituen, eta oso ondo atera zen hori. Liburu hortan pentsamolde askotako jendeak idatzi zuen, baina bai ikusten dugu gizartea irekita dagoela debate horrekin, ez? Badago jende taurinoa hitz egiten duena, eta baina ikusten da borondate bat, ez dakit, nolabait gauzak aldatzeko. Eta uste duzu pertsona taurino batek aldatu dezakela ideia hori? Bai, konbentzituta gaude, baditugu kasuak, baditugu toreroak, bere ikuspuntu aldatu dutenak, eta gure taldean ere badago, ez nuke esango taurinoa, baina badago jende asko garain batean noizbait Iruñako jendearen ehuneko handi bat bezala zezenketatara joan direnak, garenok. Eta momentu batean ikusi dugu hori etzela bidezkoa eta ez genuela hortan gehiago parte hartu nahi. Orduan, jende normala gara. Bai, eta hori, orduan, konbentzituta gaude taurinoak aldatu daitezkela. Egia da, hori izango dela estremoa, ez? Konbentzitzen zailenak izango direnak. Baina, antitaurinoetatik taurinotara kolore askotako ideiak daude. Eta hori, eta horiekin egin daiteke lana errazago. Eta agian garrantzitsuena ere izango da jende gaztearen joera, ez? Bai, hori oso nabarmena da, ez bakarrik mundu osoan, baizik eta Espainian ere, 184 inguru gazten artean esaten dute antitaurinoak direla. Hau aurrerakuntza itzela da azken 10 urtekoa edo egia da, lehen, etzen galdetzen ere, ez? Esaten genuena, tabu bat zen, baina orain jendeak onartzen du, eta euneko oso handi bat da, gazten 184 antitaurinoa izatea, berri ona da. Baina Iruñean ez dut uste, baina altua izango denik portzentai hori? Iruñean ez dakigu datua zehatz-mehatz zenbatekoa den, baina uste dugu bai inguru horretakoa izan daitekela. Zen egia da, peinetan nabaritzen dugu, peinekin hitz egiterakoan, lehen duela urte batzuk eskatzen zituzten abonoak berehala amaitzen zitzaizkiela, beraien bazkideen artean, eta orain geroz eta gehiago soberan dituztela. Karo, hor hasi dira pentsatzen ere, zer egingo dugu txarangarekin, ez? Bazkideek ordaindutako txaranga horiek, bazkideak ez badoaz zezenetara, sarrera horiek saltzen ari direlako, karo, bazkidentzako pentsatuta dago txaranga hori, eta orduan sortzen ari da kezka hori, eta, Eta planteatzen ari dira beste alternatibak? Oraingoz, hor daude batzuk gehiago, batzuk gutxiago, guk ikusten dugu ezinbestekoa peinekin lana. Ikusten dugu hor dago lagako haundi bat, Iruñan, zeren gu, talde xumea eta pala gara, eta egia da gure hirian gertatzen dena dela konpondu nahi dugun lehenengo gauza.
eta lehentasunei begiratuta noski lehendabizi zezenketak. Peñaen ingurua bueltatuz, badakigu adibidez Lizarran, Labota Peñak erabaki zuen zezenketara ez joatea eta bere txaranga erabiltzea beste ordutegi hortan, zeda arratsaldearen erdiko partea eta hor normalean, mundu guztia dago kalean, eta valorazio positiboa egiten dute handik atera zirenetik. Orduan guk hor ikusten dugu lan eta abiapuntu oso garrantzitsua Peñetan. Eta elkartu izan zarete Peñeko? Bai, eta berez bat dugu jendea gure taldean badaude Peñako jendea. Eta hori, lan gehiago egin behar dugu, eta gure helburu handi bat Peñekin lan egitea da orain. Eta beste alde batetik, suposatzen dut politikariekin beste lantzati handi bat. Egia da, badagoela legean maltratuaren kontrako edo tratu txarren kontrako lege bat, animali tratu txarrerako, eta hori betetzen da animali guztientzat, baina hor baztertuta daude zezenak. Eta hori nola gertatzen da? Bueno, tradizioa eta tabu horiek direla eta badirudi zezenak ezin direla ukitu. Orduan, klaro, baztertuta daude beste animalikiko. Orduan, beste maite baditugu, nola da posible, baztertuta egotea beste animalien legetatik. Eta hori, arlo horretan, baita ere, ez bakarrik animalienkiko tratu txarrak salatzen ditugu, baizik eta baita ere, adingabekiko tratu txar bezala zezenketak ikustea, zezenketetan parte hartzea, eskola taurinoetan parte hartzea, eta bar. Orain duela pare bat aste, egon ginen Iruñako udalean, Iruñako udalak ez du eskuduntzarik hor, baina bai informazio moduan joan ginen aurkeztera, eta gero parlamentuan ja modu serioago batean eskatu genuen adingabei eragoztea ekiditea sarrera. Eta eraman zenuten ONUak argitaratutako txosten bat, Etorri zen abokatu bat, Franz Weber erakundekoa, Franz Weber erakundeak aurren eskubideak defendatzen ditu, eta haiek informe bat egin zuten ONUrako, ONUk aztertu eta onartu zuen ONUren 18 espertuk. ONU badakizu estatu bakoitzak bere espertuak izaten dituela, eta aztertu ondoren esan zuten, adingabe, espreski tauromakia legala den munduko 8 estatuei eman zien gomendioa aurrei ez usteko. Aurrak, esatut aurrak, baina ez dira aurrak, dira adingabeak, 18 urtetik berakoak. Zeren ulertu dute hori maltratua dela aurrekiko. Esaten dugu ONUren gomendioak, baina hala deitzen direlako. Hau da... Bai, ezin dolako behartu, Karo, baina estatu batek giza eskubideen aldarrikapena sinatzen duenean, edo aurren eskubideak sinatzen dituztenean, konprometituta daude legalki hori binkulantea da. Hau da, bere legeek ezin dute horren kontra jo, eta estatuak konprometzu hori hartzen du. Orduan, gomendio horiek, gomendio izena dute, baino binkulanteak dira. Aurkitu dugu, eraskotako erantzuna politikarien partetik, baino oso kezkatuta gaude, batzuk ONUren papela kolokan jartzen dutelako. Nor da ONU, guri esateko tradizio dugun hontan, ezin dugula zezenketak egin. Gainera, beraiek ez dutela ulertzen. Kasualki, 18 espertu hauen artean, 200 estaturen artean, eta esan dugunez, 8 bakarrik dela legala tauromakia, kasualki bat zegoen Kolonbiako erredaktore bat. Hau da,
18 espertu egin artean, bazegoen bat, bere lurraldean legala, tauromakia legala den horietakoa. Eta haiek ere adostu zuten. Ikusten dutelako aurrengan, violentzia normalizatzeko modu bat dela, eta gero, aur batek normalizatu dezake, eta orduan gero joan, eta txakurrarekin saiatu, edo klaseko laguntxoekin. Oso larria da, sortu daitezken egoerak. Informe psikologiko dexente dago ere horren inguruan ondorioak aztertuz eta bar, eta, bueno... Eta demostratu da ondorioak dituela. Karo, ez kasu guztietan denak oso anitzak gara, eta ikusten dugunak ez gaitu denak modu berdinean afektatzen, baina, karo, ikusten dugunean, edo eskatzen ditugunean informe horiek eta demostrazio horiek, karo, adibidez, nola gaude denak adibidez, aina edos, pornografia ez dutela aurrek ikusi behar, ez? Zertan baina harritzen gara, denak guztiz ados egoteko. Suposatzen dut ere, horren inguruko informeak egongo dirila, baina normalean inork ez du eskatzen berme hori. Eta zergatik zezenketan bai. Ez dago demostratuta, bueno, daude informe psikologiko asko, zientziak esaten du zezenek sufritzen dutela, demostratu da, ondorio latz asko egon daitekela zezenketak ikusi, edo ez bakarrik ikusi, baizik eta zezenketa eskola batean parte hartzeagatik, gainera, ez hori bakarrik, ez ondorio psikologikoak, baita ere, kasu honetan parte hartzeak, min fisikoa ekar dezake aurrentzat ere. Eskola horiek legez, eraikuntzen lege, badakizu, esartzen dutela zer izan behar duten eraikin mota bakoitzak, eta kasu honetan eskola taurinoek behar dute albaitaritza bai, baina baita ere enfermeria bat eukitzea, behar dute ambulantzia bat eukitzea. Zertarako dute ambulantzia bat? Aurraek min hartzen dutelako. Eta, klaro, ari gara aur bat arriskuan jartzen. Eta gurasoek esaten badute aurrak hori egin nahi duela? Eskola taurino batera joan beti nahi izan duelako? Klaro, baina beti, legeak bermatu behar du aurraren ongorena, edo ongizate gorena. Eta orduan, guraso batek, agian nahi du bere aurrak leiho batetik salto egitea. Onartu daiteke arriskuan jartzea adingabe bat? Onartu daiteke naiz eta gurasoek ala nahi? Onuk dio ezetz. Onuk dio, ongizatea, aurraren ongizatea gurasoen nahien gainetik dagoela eta beste gauza askoren gainetik ere bai. Baita ere, kulturaren eskubidearen gainetik, baloratu behar da zein den ongizate gorena. Eta kasu honetan, arrisku fisiko larri bat baldin badago, ambulantziak izateko dan, institutoetan ez dago ambulantziarik. Esan nahi dut, ambulantzia bat beharrezkoa baldin bada horre egotea, esan nahi dut, arriskua larria dela. Eta zezenketak babesten dituzten pertsonen arrazoi nagusia zein da? Arrazoi nagusia izaten da tradizioa. Eta hori, hitz egin dugu horren inguruan, baina baita ere tradizioa beste eskubide batzuen gainetik ez dago. Eta hori, tradizioa ez dago tratu txarren gainetik. Eta ikusten dugu ere, pixkanaka, hain tradizionalak ziren, hainbat gauza desagertzen joaten direla. Hori, akerra botatzen zuzenean, Eliz dorretik, eta ahateak, zintzilik ezakit nondik, eta hori desagertu da, debekatuta daude, eta argudioak berdinak ziren. Tradizioa eta bar, orduan guk ez dugun hartzen. Tradizio bat, ona izango da, aldatu daiteke, eta gizarte aldatzen da.
Eta tendentzia oso agerikoa da. Osea, plazetan ikusi dugu geroz eta jende gutxiago dagoela. Azken 10 urteetan 60% jaitsi da presentzia plazetan. Hemen ere Iruñan gutxiago, baina motibo nagusia uste dugu dela jai giroa dagoelako. Osea, jende asko ez doa zezenak ikustera. Eta jendearekin kalean hitz egiten jendeak esaten du, eske ni ez noa zezenak ikustera. Baina geroz eta jende gehiago esaten du aizu, baina claro, ez noa, baina nire diru honekin ari naiz eta hemen egotearekin nolabait ari naiz bermatzen hau tradizioa dela eta esaten dutenen argudioak. Eta badago beste alternatiba bat, esan nahi dut badago jai giroa beste tokiren batean zezenetatik kanpo? Hombre, San Ferminek 9 egun dituzte, ordu pila bat, eta ikusten zu, jende pila egun osoan zehar, ez? Txarangetan, dianak, beste pila gauza. Orduan ez du balio esateak nizezenetara noa a ber, balio. Hori erabaki pertsonal bat da, ez? Baina, a ber, guk uste dugu, erantzukizuna badugu ere hartzen dugun erabakietan, ez? Eta orain, kontziente bagara, zerbait gaizki egiten ari garela, hombre, gure usteak eta egiten dugunak uste dugu bat etorri behar dutela, ez? Konsekuenteak izan beharko genukela. Eta horregatik esatugu paper fundamentala dagoela peinetan. Zeren peinak eta txarangetak ez balude, joango ziren benetan taurinoak direnak. Eta egia da horrere nabarituko zela jaitsiera hori, ez? Azken urtetan, 160 galtzeak eta plaza asko izteak, nahiz eta estatuak babestu duen lege baten bitartez, bien de interés cultural, ez? Claro, babestu dute lege horren bitartez, eta ala ere, nahiz eta laguntza publikoak eduki, berantzoa, claro, guk ez dugu hartzen laguntza publikoiek bidezkoak direnik, uste dugu legez kontrakoak direnez, eta gainera, ja ez da bakarrik gure ustetan, baizik eta organismo internazionalen ustetan ere, hori ez da bidezkoa eta kendu behar da, orduan, ezin dugu babestu diru publikoarekin. Bueno, argi dago ez, zezenketen inguruko ideiak, eta adibidez, entzierroarekin zer pasatzen da? Bueno, guk entzierroan ulertzen dugu maltratua dagoela, badakigu bere debate propioa izan beharko duela, etorkizunean, baina lehentasun kontua da, eta entzierroaren alde gaudela, baizik eta uste dugu maltratu maila guztiz, ez dakit, esorekatua dagoela, eta orduan pakontan, guk lehendabizi nahi ditugu zezenketak kendu, eta ja gero hitz egingo dugu entzierroari buruz. Ezin dira nahastu? Ez, hemen gainera esaten digute, entzierroa, erabili izan da askotan, zeren egia da, eta hori bai ikusten dugu Iruñako gizartean, entzierroa zailagoa da. Jende asko dago zezenen kontra, baina entzierroa, ez dakit kariño berezi bat, edo jendeak dion, eta, baina egia da. Violentzia ez da berdina, eta orduan lehendabizi, kendu beritugu zezenketak, eta gero, debate propioa beharko luke izan entzierroak. Eta norbaitek zuekin bat egin nahiko balu, edo nola egin dezake? Bueno, gu badugu Facebook orrialdea, izaten da gehien bat erabiltzen duguna, baitugu beste sare batzuk, baina momentu honetan ez daude oso garatu da. Orduan modurik errazena Facebook bidez izango da. Facebook hortan ere egiten ditugun ekintzen berri ematen dugu, eta beste notizia interesgarri batzuk ere jartzen ditugu, ez bakarrik zezenenak, baita ere beste tratu txarren ingurukoak, baina gure helburu nagusia Iruñan zezenketak desagertzea da, eta baita ere mundu osoan, baina gu Iruñakoak gara. Eta orain, San Ferminak baino lehen eta hilabete hauetan baduzue pentsatuta zerbait? Bai, hori, kontzientziazioa egiten jarraitzeko, lehen aipatu dugun Kondestablen egin zen erakusketa horren remodelazio bat edo eramango dugu hainbat
Zibiboxetara. Ari gara hizketan, Zibiboxekin, oraindik ez ditugu datak zehaztu eta zein Zibibox, baina urtean zehar ez bakarrik San Ferminak baino lehen, baizik, eta baita ere San Ferminak eta gero, hori, Zibiboxetatik eraman nahi dugu erakusteketa hori. Eta hori, oso goiz, oso laster ez oso goiz, izango duzue horren berri Facebooken bitartez. Orduan hori joango zarete, jartzen informazio guztia egingo dituzuen. Hori da. Ja, data zehatzak eta hori, erakusketa hori, basikoki izango da kondestablekoa, baina pixkat murriztuta eta egokituta espaziotara. Zeren, Zibibox bakoitzak badu espazio desberdinak eta orduan horren arabera egokitu dugu. Eta hori erakargarria da mundu guztiarentzat, suposatzen? Bai, eta normalean egoten da, egia da, egoten dela pasabideetan, eta orduan, Zibiboxeko edozein ekintzara, edozein gauzara joaten den jendea ikus dezake. Eta orduan uste dugu horrek bultzatuko duela asko, bentsat, jendeak ikusiko du, eta pentsatuko du, eta hori da. Eta horri buruz hitz egitea, ez? Hori da. Osea, debatea suspertzea da gure asmo nagusia, noski. Helburu batekin, eta helburu hori da zezenketak desagertzea. Baina badakigu gizartearen debate hori gabe ezinezkoa dela. Hala ere, etorkizunera begira ikuspuntu positiboa. Bai, guk argi dugu desagertuko dela. Guk bultzada bat emango ez bagenio ere, baina guk bizkortu nahi dugu prozesu hori. Datu guztiek, estatistika guztiek esaten dute hori desagertzera doala. Baina guk lehenago izan, alik eta azkarren izan da nahi dugu bai. Eskerrik asko, Adriana, hona etortzeagatik. Plazer bat. Hurrengo arte, mila esker. Zuri, jo. Bukatzeko errepasatu dezagun asteburuko agenda. Gaur, Ponio filma eskainiko da aurrentzat Txantreako Salestarretan arratsaldeko 5:00. Eta gaur ere eta ordu berean, Kondestableko Zibiboxean, zinema egongo da euskaraz aurrentzat The Wish Fish filmarekin. Beranduago, 6:00 Artikako Udal liburutegian Ipuin kontalaria egongo da. Iluntzean gainera, 8:30 Roland and Lupen kontzertua egongo da Arga jatetxean. Bihar, Iruñako inauteriei hasiera emateko kaldereroak ospatuko dira egun osoan zehar. Bihar ere eta arratsaldeko 5:00 Euskal Herriko sokatira txapelketa jokatuko da Berriozargo polikiroldegian eta 5:00 hasita. Bihar, baina iluntzean, 8:00 Fermin Muguruzaren Blakiz beltza ikusteko aukera egongo da Antsoaingo antzokian 2 euroko sarreraren truke. Eta horretaz gain, bertso afaria egongo da Errotxapeako Gorri elkartean Sustrai Kolina eta Julio Sotorekin. Igandean, La Pamplonesaren Extrem Beethoven kontzertua egongo da 12:00 Gaiarren eta 4 euroko sarreraren truke. Eta igande arratsaldean, Txantreako biltokian aurrentzako zinema egongo da euskaraz 5:30. Doraemon eta Jolasen Fabrika pelikularekin. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko Ezpalak taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Gaur 9:30 Txintxarri tabernan kontzertua eskainiko baitute. Mila esker hori egoteagatik eta asteburu ona pasa.